Kaixo, Alaitz naiz, mekatronika industrialeko irakaslia. Eta zuk mekatronika industrialeko ikasketak egiteko asmoa daukazu? Hori horrela bada, agian informazio pixkat gehiago edukitzea gustatuko zaizu. Lehenik eta behin, esan beharra dau, gure ikasliak, ikasketa hauek bukatu eta gero, oso ohikoa da, inguruko enpresetara joatea, normalian enpresa industrialak izaten dira, eta bertan muntaia lanak itxia, bai enpresan bertan, ero baita atzerrian ere, bezeroaren etxian, ero baita mantenu lanak itxia, eta baita makinen automatizazioak. Puntu hortara heltzeko, bitxartian hemen ibilbide luze bat ingo dugu, 2 urtetan zehar, eta normalian erronkak planteatuko ditugu, proposatuko ditugu, eta erronka horietan normalian 3 atal jorratuko die. Alde batetik atal mekanikoa, beste alde batetik atal elektrikoa, eta 3. atala izango zen makinen automatizazioa eta hauen programazioa. Eta horrelako espazio batean adibidez, oso ohikoa izango da muntai elektrikoak itxia, panel elektriko desberdinak, baina badauzkagu beste espazio batzuk, askoz flexibiliauak, non mailak mugitu daitezken, hormak ere mugitu daitezken, eta horko jarduerak izaten dira gehiago, diseinua, garapena, planifikazioa, pixkat atal mekanikoa hobeto ulertzeko, nire lankideak, Aritzek, azalduko dizue atal mekanikoan zer egiten den. Kaixo, Aritz naiz, eta mekatronikako goi mailako zikloan tailerra eta mantenuko irakaslea. Mekatronikako goi mailako zikloan, tailerreko instalazio eta baliabideak erabiliz, ondoren enpresetako egunerokoan topatuko dituzuen egoerak landuko ditugu. Horrela, lehenengo mailan batez ere mekanizatuan zentratuko gara, makina konbentzionalen mekanizatuan. Erronketarako aurrez diseinatu eta marraztu dituzuen piezak, makina konbentzionaletan mekanizatuko ditugu. Honekin, mekanizatzea ikasteaz gain, makinekin pixka bat familiarizatuko gara, ondoren muntaian lantzeko. Esan behar dago, soldadurare landuko dugula lehenengo mailan, ze ikusi dugu enpresetan muntaian oso ondo datorren arloa dela. 2. maila berriz, 2 zatitan banatuko dugu, muntaia eta mantenua. Muntaian, eskuzko erreminta eta gailuak ezagutu ondoren, CNC-ko tornu eta fresagailu errealak desmontatuko ditugu. Desmontatu ondoren, hemengo elementu komertzial, rodamentu eta bar eta pieza mekanizatuak aztertuko ditugu. Eta, gero, funtzionatzeko helburua izan da, makina berriro ere hutsetik hasita montatuko dugu. Muntaiako prozesu guzti honetan, aldaketak eta hobekuntzak barneratuko ditugu. Esan beharra dago, behin muntaketa bukatu ondoren, makina hoi egiaztapenak eta doikuntzak egingo zaizkiela, bai parte mekanikoan, elektrikoan eta hidrauliko eta pneumatikoan. 2. mailako 2. multzoa esango genukena mantentzea izango litzateke. Mantentze plan honetan ikasleok tailerreko makina guztien plangintza egingo dute eta noski mantenua beraren exekuzioa ere bai. Lanketa guzti hau erronka bidez egingo da, eta taldekidetza eta elkarlana bultzatuz. Noski, zeuek ikasleok protagonistak izango zarete. Aurten, 2. mailako ikasliak, erronka guztietaz aparte, escape room teknologiko bat prestatu dute, beraiek egin dute diseinua, egin dute muntaketa, eta gonbidatu dituzte Baiarako gaztiak, esparru teknologikora hurbiltzeko. Eta zuek ere horrelako esperientziak bizitzeko aukerak edukiko dituzue. Ez ahaztu, zalantza guztiak idatzi eta utzi ditzazkezuela hor bertan, eta gogoratu aurrerago bideokonferentzia bat egiteko aukera ere badagola, zalantza gehiago baldin badauzkazue, eta bideokonferentzia hori Meet bitartez izango dela. Hori zen da dena, eskerrik asko eta animatu, ia hemen ikusten garen datorren ikasturtean.